Nerea eta Oiana. Bueno, herritik abituko naiz, baina urruti xamarretik. Aurrena esplikatuko dizuet eta geho segiko duzu. Dena ez da gaie, esplikatzeko okerra da. Gabino Lizartza. 1924, oain dela, 100 urte, Parisko Joko Olimpikotan parte hartuzun berastegiarra da. Berez palenkari ezan, baina disko jaurtitzen hartuzun parte. Baina ez ditut bere medailak, bere kirol merituk aipatuko, bitxikeri bat zenteatu geha eta hortik dator gaie. Oain dela 100 urte Parisko Joko Olimpikotan galtzamotzetan jokatzea obligatu zioten. Bea, ez zeon ados, kriston aserre harrapatuzun, ez parte hartzeare baloratu omentzun, baina azkenen mila arotik pasa eta galtzamotzakin jokatu behar izan zuen, bere borondatez kontra. 100 urte pasadie, Olimpiada berriz aurten Parisen daude, baina oraindik ezin du bakoitzak bere behar nahi duen jazkerakin parte hartu. Duela 100 urteko balentria da poz, nahi bezala jantzita egin balu askoz, nahiago nuke baina jarri zuen auspoz. Gorrita horiz gaude, berdetan ezkatoz, euskal koloreik ez da, ez luz eta ez motz. Euskal koloreik ez da, ez luz eta ez motz. Estatuik ez daukana, ez dute atsegin, eta aldarriekin egiten da berdin, guztia ofizial ta lau izan dedin, baina dena faltsua ta dena marketin. Politika proibituz, politika egin, politika proibituz, politika egin. Voleibol jantzietan koherentzi gutxi, afgandar batek ezin mototxa erakutsi, ta guztiak salatuz hau ezin ikusi. Besteak kulerotan ipurdiz biluzi, ta galtza motzik jazten ez zitzaien utzi. Ta galtza motzik jazten ez zitzaien utzi. Bereizten dute Jesus, bereiztu Mahoma, bereizten dute praka ta bestela gona. Guztia bitaldetan sartzeko sintoma, trampa izan behar du bestela gizona, ezin baita andre izan ta gainera ona, ezin baita andre izan ta gainera
Arauak salbuespena, naiz daukan aukeran, batzuk debekatzeko mugitzen da egan, breakdanceko probatan gertatuan eran, deskalifikatua lehenengo hileran, goran eskafgandarrak zeukan sudaderan, goran eskafgandarrak zeukan sudaderan. Tapekatua alda, aldarrikatzea, legea dela Andreak han harrikatzea, gainditzen da mailata, gainditu fasea, euren entrenamentu ta euren partxea, oraindik iraultza da gorputza jartzea, oraindik iraultza da gorputza jartzea. Estatu bana talde, ta horren ikamika, errefuxiatu talde baten inkognita, ta Israel airoso desente dakita, gero guri egiten digute kritika, ez nasteko kirolak eta politika, ez nasteko kirolak eta politika. Baina zer egin nastu baditugu jada, Gabino ere Parisen izan zena ara, mundua aldatu da bertatik bertara, eta birarazteko mundu honen karga, palanka izugarri handi bat behar da, palanka izugarri handi bat behar da. Kontatuko zineten gaur bertsolarik laneako etorri dela, giroare oain karpan barrun egoki edau, beste 3 ariketa gatzezkit, bereziki jarretakok, apropos, ez bai azue kontrabek esaten, behatzi gaina atozte, baino nik gidoia seitzeko asmoait. Zer esate jazue? Bale ba, etorri ordu Aitor. Bueno, zue dena bakizue, baina Aitor situatzeko, Aitorreke bai honezkeo, ze urte asko ditu, honea etortzen, baina bueno, gure patroia San Lorenzo da. San Lorenzo ermitia dago, han mendipuntan gogoran, hor ikusteana. Antenak eta daudenaren ondon, pagotarten. Bueno, kontu da, argazki hortan, oaindik, pinuri bat hor dago, baina oindala 40 bat urte sartu zuten pinuri hori, eta San Lorenzo herria ikuste ez dela eukideu 40 urten. Oindala 40 urteko festak ikusi izango zitun, eta 40 urten ondoren, aurten pinuri hori kendu, eta berriz aurten festak ikusten. Ahi da. Lorenzon larrun jartzeko eskatukoit, eta ea 40 urte hauetan herrin festetan ze aldaketa ikuste dien. Berrogei urtetako kezka
Berak eta minak eragiten zizkion ikusi ezinak. Irudi batzuk ziren alere jakinak, urtero berriztatu diren imaginak. Berriz ikusi ditu dantzarien grinak, herriontako gazteek propio eginak. Berriz ikusi ditu dantzarien grinak, baina gauza batean ez ziren berdinak. Zenbat galdu ote du urte hontan denetan, urrun zegoelako egon arren bertan, pinudi batengatik egonda penetan, berriz etorri arte irudiak bueltan. Eta zer ikusi du aurtengo honetan, gauez asko parranda planta txar honetan. Eta zer ikusi du aurtengo honetan, lehengo damu berberak biharamonetan. Pinu hoiek medio urruntzen, berak nahi ez zuela aspalditik juntzen. Hala ere soinuak bai zirela heltzen, hoiekin saiatu da zuloa betetzen. Bertsolariak entzun saioa burutzen, doinuz ez dira lehengo hartatik urruntzen. Bertsolariak entzun saioa burutzen, gaur ikusita ez du inor ezagutzen. Berriro zuzendu du begia herrira, kolorez aldatu da hainbestean tira. Ez zegoen mural bat ere ageri da, herria jazten duna behar zen neurrira. Baina egoerak laister hartu dio jira, bera eta pagoak konturatu dira.
baina egoerak laister hartu dio jira. Hemen inor ez da egon santuei begira. Aurtengo aidanen urtekari hartuko zenuten, ez da egite festetan da behiratzeko tarte handik izan dezuten, baina hor bada tarte txiki baten berasteiko hitz batzuk, atzeak gelditzen nahi dien hitz batzun bilketa bat, eta nik hortik 6 hitz hartu ditut, eta ea badakizkien zein dien. Joanesei eta Nerea iskatuko detaltzatzeko. Eta esan bezala, berastein erabiltzen dien edo batik bat zien hitzek die, baten bat orain di martxan dago, baina gehienak atzeak gelditzen nahi dienak, eta hor daude, lista hortan. Definizioak ez dien nik asmautakoak, han jartze ditut bezala hartu ditut, gero espazta eta azadoz, egin duenakin konpondu. Nik hitza esango dizuet eta ea bakoitzantzat launa. Txandaka jungo gea. Bai? Lehenengo hitza esango jot, Nerea egin hasiko gea. Mixirrike. Mixirrike. Baldin badakizu ere altu ez esan, pista egitzen man. Asmatu egin nahi dut, ta orain zepike nire parean dauden guztiek dakite. Baina jaira etorrita izan leike simple, gauetan ibiltzea lagunaz xirrike. Berastein esango da igual mixirrike. Tximeleta. Bueno, Joanes entzako. Ozalea. Ozalea. Mundua zatituta, hautatu taldea, bakoitzak onartzen du, nahi duen aldea. Horregatik bi aldez daukagu kalea, Barça edota Madrid da adibidea. Denetan izaten da alde kontra ozalea. Txerrijana. Txerrijana. Nerea? Pazie. Pazie. Pekin. Oinartu bierko da, bizkaitar trazien aizta sentitzen dodan,
Buruen aixie hemen ibiltzen bada, eiztari klasie azpeitxin zetarekin, da uzopazie azpeitxin zetarekin, da uzopazie. Bueno, pertza da, pertza. Jones, zizailue. Zizailue. Ni mundura kaletar ala jaio nintzen, baina eskatuzkero ezin da isiltzen, hori batzatan ziur dela erabiltzen, baina ni gurasoenen, baina gurason batzan nien aiz ibiltzen, baina gurasoen batzan nien aiz ibiltzen. Beak ez daki, baino zizailun ibiltzen da, horratzen entzun, dut baten bazuzen aizan, paretai lotuta dagoen maie. Altxaleikena eta behar danen jaisten dana. Peritzan ezkerreko pareten daudenak, oeskubikon sartzea izenen, oixek. Nerea, estartera. Estartera. Beste ronka batekin badatorkidea, agian janarirantz dijoa idea. Tartera klaseren bat da adibidea, ta bestela akatsa balitzan nirea. Ez da berdin estrata eta mendibidea, ez da berdin estrata eta mendibidea. Ez da bello oso urruti, igual lehenengo jarri zan banion asmatuko zuen. Etxetik kanpoa ibiltzea asko gustatzen zaion emakumea. Jones, purdiona. Purdiona. Kutsu arriskutsu bat horri dariona, zein da esplikazioa eman alzaiona, forma jakinekoa da beti pertsona, eta beidazazue parean dagona. Atzetikan behituta nik dut purdiona, atzetikan behituta nik dut purdiona. Hortik etorriko ziren tirok, baina bueno, da, axola gabea, kolpei jo gabe bizi nahi duna. Asentu honekoa, edo ipurdi honekoa izango zanen. Nerea, txurnioa. Txurnioa.
Iruditzen zait gure jolas hau, izango dela porrota. Azkenengoa jarri didazu badaukat nahiko borroka. Ez dakit baina iruditu zait, behar bada txori mota. Usoa botatzera joan ta jota txurnioa bota. Usoa botatzera joan ta jota txurnioa bota. Txonkatile edo orkatile. Bueno, eta azken aioan esentzako, Aistin. Aistin esan da denak begira, ta komentatzen elkarri. Leitzan berdina erabiltzen da argatik enago larri. Lehenago edo oain dela gutxi nere gana erakarri. Urrengo urtean albaldin bada denak olakoak jarri. Urrengo urtean albaldin bada denak olakoak jarri. Bueno, aproposin diot bestela espazun bate asmatu oso gaizki, bueltatuko zen lehitza, da bazpare bat erresa jarri diot. Bueno, saioa ja bukaera iritsi da, eta puntuka bukatzeko Iker eta Maialen altxatu mesez. Eta puntuka, zuak izuen bezala, liurren. Zemuz moldatu zera hitz berri hoietan, Basko asmatu ditut orko aulkietan, neidanak pasa zaizkit asmatu nahietan. lehen jarri zituzten ta orain datoz bueltan. Beste urte batetik nintzan gogoratzen, Beterana da eta beharrezkoa zen. zaharrak hau horrelari da tratatzen. Hauari zaigu zartzen eta mejoratzen. Batzui gertatzen zaigu ardoan moduan. Guia okerragora ez gintezke juan. Hainbeste urte pasata gaur gauden munduan. Borobilduko gera jubilautakuan. Zu argi berdeakin zaude elegante. Ni beti julken gixan txaparrota fuerte. Ara orain txistea izorrau didate. Baneri horrek ez dit gaur kalterik bate. Motel portatu aiz, oain arte nun egon. Aldamen batean hor teknikoa zeon. Beti atento behar du bersolarin ondon. Hori atento eta oso azkartzegon. Bero pasa aldezu ba egun guzian. Zeamako graduak nahiko altuak zian. Izerditantak beginta ezin ikusian. Belarretan naitu naiz txapel gabezian. Ta okerrena oraindik ez teala bukatu. Gorri xamar zaudela gu bai konturatu. Erdi kanpoan daude erdik ditut sartu. Zuke bakitzeituzu besten batek batu. Oiek aldira lanak alkate batentzat. Gure herrian txintxo egiten ditu behintzat. Brigadakoak eraman garbitzeko ertzak.
Ejemploa izan nahi dut beste alkatentzat, Hernanikoak batelanik eite aldu. Nere bistatik ura aspaldi zangaldu, Inork betetzekotan kartera zabaldu. zelaik ez daukanak ezin du igualdu, belar lanetan enaiz inoiz ibiltzen ta. Bihar etor zintezke hau nere ofrenta. Ez ditut desberdintzen mienta, Emazu krematope bazpare alerta. Oianak izango du poteren bat poltsan. farmazeutikoa orain hemen egongo zan. Alkarri parreinez alkarrezin gozan. Ta haren izenean zuk edo zer esan, gure Alfonso Biler pozik egongo da. Ikusi ez te dala pasada denbora. Euskaraz ikasi ta bersotan eproba, Urtegi izango ditu ia 100 gora. Hemen badago eskua altxatu dezala. ba egon behar luke omen du bezala. Jubilatuan adu brilluta azala. Botikan bat izango duta espeziala, dena gustora beraz txupinazoakin, Dana gustora zeuden danak alkarrekin. guain nola bukatuko dan ezin leike jakin. Orain bukaerari behar zaioekin. Ondo joan ote da, jai festa ta dana. Etzan falta izango jana ta edana, Behintzat burutuko altzan egindako plana. gero dieta eitera botika joana, baino gurea ere beharko da bukatu. Aspaldi botikarik behintzet ez zeu hartu. Etxorde exigente eta ingera luzatu, Aukera nobedegu agurra kantatu. Boixe, pasatzea hemen, behi lanan jartzeko idean etorri eta beak agintzen bukatu. Nere partetik jarritako lanak ja bukauta daude, behin agurrakin utziko zaituztet eskerrik asko berrize, eta eskerrik asko bereziki argazkik pasai dizkiatenak eta aipatu diteune herritar guztiri. Zuen eskerretik hasita, Aitor Mendiluze, Maialen Lujanbio, Joanes Ilarregi, Iker Zubeldia, Oiana Iguaran da Nerea Ibarzabal. Behin agurrakin uste zaituztet eta hurren urte arte. Zuen gana helduta alako batean, ze pozik egon garen hemen karpapean. Orain ospatu jaia lagunen tartean, dantzatik ez ibili oso apartean, txurnio ederroiek eutxi bitartean. Onaino zuen festan, bertsoen papera, ta zepoz erortzea zuen par artera, orain lau gizon zintzo ta 3 estartera, zuen plazaragoaz bokata jatera, azkenengo trakari zukua atera, azkenengo trakari zukua atera.
beste behin ere ipinikera, karpapean parez pare, zu ere pozik egoten zera gu ere alaba gaude. San Lorenzotan behastin festa mundiala da bestalde, baina badaukat beste lantxo bat egin baino leno alde. Oain zerbeza bat hartu behar dezuen osasunen alde. Naizta leitzarrek galdu kirolen erronkan, naizta leitzarrek galdu kirolen erronkan, gozatu alduzue festan aurtengotan, gehion gogotan, dagonak aukera du Santiburtziotan. Gure idea eta doinuak arraio, 18 zazpi sei nola dezun naio, berso zaleai buru makurtzen natzaio, zuen arreragatik da saioa saio, eskerrik asko danoi berastegi aio. Mil esker beste behin ere, besterik ez dut esaten, ez dakit hemengo plaza inorko betu dezaken, baina instituzioetan behingo zaditu dezaten, segi medikua eskatzen ta beharrik ez izaten, segi medikua eskatzen ta beharrik ez izaten.